Zoragarri! Gure tximuari ilea jarriko diogu. Horretarako, marrubi bat erditik moztu eta xafla finak aterako dizkiogu. Buruan jarriko dizkiogu, puntak goian utziz. Besteari ere ilea jarriko diogu. Tximu punkia gelditu zaigu, ezta? Usain goxoa daukaten gure tostadek, eta atzen olako otordu divertigarri eta osasuntsua prestatu dugun. Soberan geratu zaizkizuen fruta zati guztiekin, Mazedonia goxo-goxo bat egin dezakezue. Eta orain, ni banoa probatzera. Honegin guztioi, eta hurrengora arte lagunok! Goukapi. Arpidetu.